Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Beroaldia baretu. Banana irakinak. Hau da bero sapa itogarria. Oi, ama, urtu egingo naiz. Guazen ondartzara, Donkey Kong. Ideia bikaina izan duzu, Didi. Bazata zigerira, Kandi? Gustura joango nintzateke. Baina zuek ez bezala, ezin naiz eguzkitan egon. Lanera itzuli behar dut. Ongi, gero arte, Kandi. Zer gertatzen zaio? Etxizazu behingoz, maitale txotxatxua! Ez alduzu ikusten, Kandi guztiz nekatuta dagoela zure ekimen faltaz. Ze arraio esan nahi du horrek? Kandik bizitan zerbait egiten duen tximino azkarra nahi duela. Ni bezalakoa. Uste dut eguzkiak burmuina urtu dizula. Astu altzaizu ala. Ni kongobongoko buruzagia izango naiz egunen batean. Horixe dio kristalezko kokoak. Zikako eta zikako ondo. Ni arrakastatxua naiz oraintxe bertan. Ez dut kristalezko kokorik behar Kandiren eskuan eureganatzeko. Ez, zu pupelantegiaren jabea den amatxo baino ez duzu behar. Erantzun ederra izan da, ez da, Donkey Kong? Ei, Donkey Kong, zer gertatzen da? Eta Bluster zuzen badabil zer. Ez era, kristalezko kokoaren gatik espalitz. Behar bada Kandik elidake hitzeginare egingo. Behar bada enuke egon behar. Besoak ustarturik, beti alferkeria utzian ezer egin gabe. Beti bezala! Uarteko bazter eta txoko guztiak miatu ditut zure bila, hartaburu alakoan. Joan beharra daukat! Zer? Joan beharra! Ai, mame. Donkey Kong, ze arraiotan ari zara orain tximinotzarra? Negozioren bat martxan jartzeko asmoa dut. Upelantegia edo. Negozioa? Zuk ez duzu negoziotarako balio, alkandora ere galduko duzu. Zoragarri, nik ez daukat horrelakorik. Gorbata galduko duzu orduan. Gainera, zure eginkizuna kristalezko kokoa zaintzea da, ni kanpoan nagoen bitartean. Nire edabeetarako osagaiak bildu behar ditut. Beroaldi izugarri honek beren zulotik aterako ditu krokoputz lerdetsua eta odolotzeko beren arrastiak. Ze bero errezoragarria dugun ez da, klump generala? Ikaragarri jostalari sentitzen naiz. Hala da, beroren berotasun izarditsua, plantxan baino beroago gaude, jauna! Hona hemen, Donkey Kongen behin betiko ondamendia ekarriko duen tresna. Haren izena? KKHKM-a! Baina, zera, uste dut bokal gehiago beharko dituela, jauna. Ergelalakoa. Inizialek esan nahi dute kristalezko kokoa rapazeko krokoputzen misila. Sistema bilatzaileak kristalezko kokoa aurkitu. Beso mekanikoak ura harrapatu. Eta bultzagailuek bueltan ekarriko dute saria. Ideia bikaina beti bezala berorren azkartasuna. Dena prestatuko dut produkzioa martxan jartzeko. Nire azapari zerditsuak kristalezko kokoan jartzen ditudanean, gauzak benetan berotuko dira orduan hemen kongobongon. Agia, nobe izango zen kristalezko kokoa sekula aurkitu izan espanu. Orduan entzenuen jakingo egunen batean kongobongoko buruzagia izango zarela. Horixe ba. Eta kristalezko kokoaren iragarpena noiz beteko zain geldi egon beharrean, probetxuzko zerbait egiten egongo nintzen. Entzun, Donkey Kong, nik badakit zertan zaren zu benetan ona. Ah, bai? Bai?
jaten. Baina bazkalduta gaude. Kandiren bazkaria zen hori. Krankirena oraindik ez dugu egin. Berri txarrak. Krankiri etzaio banana bat bera ere geratzen. Tira ba, zabal dezagun koko bat, txikito. Kokoaren ura lurrintzetan, bero da gero. Jakingo banu behintzat, noiz arte itxaron behar dudan kongobongoko buruzagia izateko. Ez daukazu horrengatik burua berotzen ibili beharrik. Zergatik etzara pixka bat lasaitzen. Didi, hau dastatu behar duzu. Hauze da bain bero hausatzeko modurik onena. Bai horixe, koko izoztu freskagarria. Koko izoztua. Hori bai ideia bikaina. Horixe da beroaldi ikaragarri honetan behar duguna. Didi, ezarkara gauza bera pentsatzen ari. Bai famatua, gure koko izoztua. Bila banana baino ez du balio, dastatu zuko gozoa! Beroaldiaren auka, ideia ezin hobea. Kandik maizteko dutximua beraztua, arrakasta. Hau da bidea. Zartozte banan, ez hazi ez borrokan! Luze itxaron behar da, erosteko txanda. Gozoagorik ez dago, egan jartzen hau agudo! Guztiz liluraturik, utziko dut kandenek! Oi bai, herrigarria, hau arrakastan dia! Hau zoriona, Donkey Kong tabiona! Entzun zer diotan, ez da ikusten eskolan, ametsa egi bihurtu zaigu bat batean. Arrakasta, hau da bidea. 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 Donkey Kong eta Didi uste baino gauza handiagoa egiten ari dira. Eta nola edo ala horretan parte hartu behar dut. Berriz ere egun krudel ikaragarri beroa. Eguraldi zoragarria ni bezalako diktadore gai krudel ikaragarriaren zat. Klump, entzuten alduzu hori. Ez jauna, dena lasai eta isildago eulirik ere ez da entzuten. Horixe bera da esan nahi nuena, ez dakirten alakoa! Non dago mailuen zarata, non makinak errinkariak, non daude krokoen kesuak, nire kaka HKM-a egiten aritu beharko nukete alferroiek! Nire menpeko guztiek lanari utzi diote, zertan ote dabiltza garundabe kakalerdoiek? Oraintxe bertan jarriko dut martxan ikerketa eta miak eta prozedura jauna. Oso gozoa. Zera, diotenez, gozoagoa da eskainizkero. Ostika da eder bat eskainiko dizut popa horretan onelako gehiago ekartzen espaldin badidazu. Oraintxe! Bai, jakina, berorren ase ezintasuna. Banana zarta. Uste nuen ezkenuela inoiz atxedenik hartuko. Banana mordo ederra pilatu dugu, ezta? Topa
topa guri! Kongo bongoko handi-mandi sortu berriei! Ikusiko dozu kandik dakienean. Itxita dago! Ez, hori ez da bezeroak tratatzeko modu egokia. Gainera, aukera paregabea da hemen ate joka datorrena. Nire negozioetarako trebezia beharko duzu ez zuen koko izoztuaren operazionek benetako arrakasta izan dezan. Ez dago ontzia itxasoaren erdian usterik. Zertarako eskailera egin, gero jaisterik ez baldin badago. Zer? Zenbat eta gorago pentsatu, hainbat handi-mandiagoa izango zara eta osabalagoarekin utziko duzu kandi. Oh, Kandi! Zergatik ez duzu lehenago esan? Belarriak zabal-zabalik dauzkat. Baita nik ere, erdiagatik! Ongi! Hauxe izan da azkenak, jauna. Azkena? Baina izugarri gozoa dago eta pixka bat baino ez dut hartu oraindik. Berori ez da horrekin freskatzeko irrikan dagoen bakarra, berorren urdetasun handia. Ara, begira zer egin duzun, klump! Kroko arretxin hauek guztiak lasaitzen ez badituzu, matxinatu egingo zaizkego! Badakit, laborategira eramango dut geratzen zaidan azken ontzi hau, beronen osagai sekretuak analizatzeko. Laster, geure koko izoztua ekoizten jardungo dugu. Eta gainera hobea. Ederki, Klump. Klump! Beintzera... Egunon! Zer? Zer? Pentsatzen dut, alako lopatxadatxuan zaudenez, koko izoztuaren osagai sekretuak zeintzuk diren aurkituko zenuela. Gauzak sutan jarriko dira laster, eta ez dira kanpoak erreko! Ona hemen, lehendabiziko kroko hotz gozoa. Dasta proba egiteko prest! Voluntariorik badago? Zorionez zuretzat. Beste ideia zoragarri maltzur bat izan dut. Bilagailuan egokitzen lan txiki bat eginez. Nire kristalezko koko harrapatzeko krokoputzen misila, koko izoztua harrapatzeko krokoputzen misil bihurtuko da. Oh, inork ez digu esan arrakastaren bidea horren maldangorakoa izango zenik. Ongi esan duzu, Didi. Blusterrek handikiro pentsatzeko esan digunean, nuen uste eguzki kiskalgarripean koko pila handiak bildu beharko genituenik. Gogorra, hori da lan egin beharra. Arrakastaren apustua, hain da zailetestua, ni banoa hau disgustua. Negozio honek du hau da egia, gorako malda, astun egia. Hori da egia. Baina entzun ondo txikito. Ezer ez da erraz egiten. Ta gailurritiko paisaia ederra. Da ikusten dena beti politen. Koko izoztua dugula helburu malda guztiak. Igoko ditugu. Kokoa helburu. Igoko ditugu. Igoko ditugu? Igoko ditugu. Igoko ditugu. Bai. Oh, bai, amatxo.
Koko izoztuaren negozioak arrakasta ikaragarria du. Begira zenbat upel, Donkey Kong. Ziur asko dagoeneko banana pila daukagu. Horretaz ari zarela, goseak nago. Bai, bada etekinak zuritzen hasteko ordua, ezta? Non daude gure bananak? Izotzaren truke eman ditut. Irabazitako bananak Bidgetiari eman dizkiot izotzaren truke. Horrekin koko izoztu gehiago egin eta banana gehiago irabazteko. Bidgetiak esaten du, garraioa erabato hainik. Izotza laster batean iritsiko da. Amaitu da atsedenaldia! Lanera itzultzeko ordua da! Berriz ere hitz hori. Harrigarria da zein ondo doan koko izoztuaren negozioa. Blusterrek dio salmentak zeruraino igo direla. Oh, zoragarria da hori, Donkey Kong. Orduan, Candy. Baltzato zigeri egitera kongo-bongoko tipo arrakastatxu honekin? Ez, Ederki, tira ba... Ez? nahiago dut marrazo batekin igeri egin, zu bezalako blusterren klon aspergarri batekin baino. Ez dut ulertzen. Kandik txundituta egon beharko luke, zerbait ez dabil ondo hemen. Ederki esan duzu. Bizi modu errazonek hil egingo nau. Donkey Kong, zertan ari zara hartaburu ergel alferralakoa? Ez duzu sinetxiko, Didi eta biok negozio bikaina egiten ari gara. Ergelarena egiten ari zarete. Zuk nire etxean egon beharko zenuke kristalezko kokoa zaintzen. Ez horretaz kezkatu, Cranky. Ona ekarri dut hobeto zaintzeko. Begira, hortxe daukat. Hortxe zegoen duela minutu bat. Hobeto zaintzeko, eh? Tximino astakirten bure zurrustu kakalerdo alakoa. Hemen dago! Hemen daukat, Cranky! Cranky? Atira dezazu hemendik! Cranky! Ez! Galdi! Nire makina berri zoragarri honekin, koko izoztu zera bat aserik egongo garaitaren batean. Jaurti! Nuk sakatu nahi nuen botoi gorria! Baina berorrek jaurti esan du. Eta nik ez dut ezer esateko aukerarik izan. Eutxiozu, Cranky! Banatorreta! Ze arraio gertatzen da hemen! Hauxe, besterik enuen behar. Egon! Gelditu trena! Prestatu zurrupaketarako! Tira, lanean hasteko ordua! Cranky! Cranky! Bazen ordua, tximinokote baboa! Lastatxoak prest!
Koko izoztua, utzen hasi da! Erregeak lehendabizi! Erregeak lehendabizi! Oi, atzera denok! Nik ere nahi dut! Ez, jauna, norbere muskarburua salbatu! Zuen utxa izan da, bufoi baldarralakoak! Koko pila handia bildu beharko duzue, oraintxe bertan! Atxeden hartu behar dugu, Bluster! Zuen ohitura alferrek ez dute hemen balio! Erlojuz kontrako lana egin behar duzue! Zertan pentsatzen ari ginen, Donkey Kong? Bizimodu errazera iristeko bide gogorregia egin behar da. Ados nago zurekin, Didi. Uste dute naizela jaio inolako handi-mandia izateko. Horrela kandi lilurazea pentsatu badut ere. Ezin nauzue bakarrik utzi ikideakara erdibana! Gauza bat esango dizut, Bluster. Koko izoztuaren negozioaren gure zatia salduko dizugu... bi bananaren truke. Tratu egin dugu salduta! Zuek bai kaikuak! Milaka banana egingo ditut milioika! Eta denak niretzat! Hona piko den jozo ergela! Aberatxa naiz! Aberatxa! Ona izego zo freskoa, Didi. Hau ez da freskoa, Donkey Kong. Hotzotza baino. Hotzak ere banago! Zireak egin du! Ez begiratu orain kide oiorrek, baina hemen dator beste izotz kargamentu bat! 24 orduan etengabe! Goazen hemendik! Nik amatxorekin nahi dut! Amatxo, bai? Izotz gehiago ez eskatzeko? Koko izoztuaren negozioa saltzeko? Baina, amatxo! Ondo egiten dakidan beste gauzaren bat aurkitu behar dugu, Didi. Bai, nik badakit zer dakizun zuk primeran egiten. Ergelkeriak egin eta zeure burua arazotan sartzen. Baina hori edo nork egin dezake tximino handikotea. Eta zeu zara kristalesko kokoa zain dezakeen bakarra. Egia, bai, sekula ez dut horrela pentsatu. Jakina ez. Ez baitago zurea baino burezur gogorragorik inon. Pentsazazu, ni liluratzeko negozioetan tximino handi-mandi bihurtu behartzuela pentsatzea ere? Barkatu, Kandi. Barkatuko aldidazu inoiz. Uste dut baietz, Donkey Kong. Baina gogoratu ondo, zeu zarela nire bihotzeko koko izoztua. Behintzat badakigu kokoa salbu egongo dela bi astean edo. Nola dakizu hori, Cranky? Koko izoztu madarikatu hoietako milaka ontzi lapurtu eta sabeleratu ondoren, krokoputzastakirten horrek eta bere odolotzeko muskerrek denbora hori beharko dutelako gutxienez desizozteko. Izotzez beteriko urdain hau digestio egin eta berotu bezain laster kristalesko kokoaren bila joango naiz. Bai, beroren izoztasuna.